Urte guztien bezala, goaingoan ere, Tolosako elkarte ezberdinekin gauzak aurrera eman ditugun bezala, oraingoan ere Tolosa eta Goierri aldeko pertsona gorren elkartearekin ekintza polit bat antolatu da. Ekintza hau ostiralean izango da, atxaldeko 8etan Leidor aretoan. Ez da euskara erabiltzea eta hitz egitea eta ahora eraman behar dela bakarrik, baizik eta edozein arloetan euskara praktikara eraman behar dugula. Zentzu horretan, gainditzen elkarteak proposamen bat egin zigun, kolaboratu nahi zutela gurekin kilometroak elkarteari eta euskarari oroar. Orduan eskerreiek beroenak beraiek antolatu dute jaialdi guztia eta guk bat egin dugu beraiekin hau aurrera eramateko. Urtero baramatzagu urteak kilometroak urron egoten da beste herrialdeetan, ere egorrek parte hartzen dute, gutxi, baina gero eta gehiago badoaz pertsona gorra kilometroetan parte hartzen, eta guia daukagu autura mugimenduan, kultura semanala, sentsibilizazioa, daukagu zikloak ere zinean zeinu hezkuntzan, eta kilometroaketan arte hartzere interesgarria da, pertsonak ikusten dutelako pertsona gorrek bagaudela hor, ez? Orduan, datorren egunan nahi dugu zentratzea euskera eta lengua zeinu hizkuntza uztartzea, biak hizkuntza gutxituak direlako, eta lan aurkitzeko, edo posaketak egiteko, eta abar zailtasunak, oztopa handiak ditugu euskaraz ez dugulako hitz egiten. Ezin dugu horretara heldu. Orduan, hizkuntzak bultzatu egin behar dira, malguak izan behar gara. Orduan, hori, datorren 27an egongo diran ekintzak azalduko ditut. Lehenengo, egongo da kontua kontatzeko tailer bat, pelikula bat ere bai, egongo da antzerki motza, pertsona bat abestuko du, eta Ainhoa Moyua ezaguna da interpretea berak zeinu hizkuntza daki, eta abestia molduteko du zeinu hizkuntzan, dantza egongo da ere bai, pertsona gaur batek eta entzule batek elkarrekin dantzatuko dute, eta amaitzeko egongo dira paiazoak ere bai. Hau daude euskeraz eta lengua zeinu hizkuntzan, orduan uztartu nahi dugu, oso positibo da guretzat, oso pozik gaude.